Lehenik eta behin, lau hilabete pasatu direna honetan, gure lehen aipamena Alberto eta Joakinentzat eta haien senidentzako da. Gure elkartasun eta babes beroena jaso dezatela. Hemendik aurrera ere estutzen jarraituko dugu. Kalean, herritarrekin, zuekin, Joakin eta Alberto aurkitu arte, gure bizitzen eta osasunaren defentsan eta erantzunkizun politiko guztiak mahai gainean jarri arte. Zaldibar argitu!